Etxebarria, hirugarren urtez Eulen taldeko zuzendaria, talde berri tu pixka batekin, berri bere jende gaztea hartzen, baina txirrendari potentekin, Patxi, Joseba oso ondo ibiltzekoak dira, ze aurrek uspen dituzu aurtengo demoraldiako ekipo honekin? Bueno, gehienak pasan urtekoik diez, ezta? Baina, bueno, hartu dugu ze gaztiet betiko moduen, azkenien zu 23a da ekipo eta gaztiek beti hartuko duguz, aurten hiru hartu duguz, eta gero, ba, kanpotik Julen be torri da, korredero ona, pasan urtien nahiko ona iaben, eta ni uste dut aurten be temporaldi ona egongo dabela, eta ni uste dut ekipo moduen aurten izango da lehenengo urtie, ba, ikusiko duguna, ba, zelan zer gure dugun eiki, ez da? Pasan urtien bigarren izin zen, eta ondino ba, beti zeo zer gelditzen da, baina ja hirugarren urtien ikusi bida, ba, ja gure dugun ekipue. Demoraldi hasi berritan, gutxi dago gainik ikusteko, ikusi duguna, ba, karrera gutxin ditugulako, zuek bi bakarrik ez. Baina gutxinez ikusi dugu Patxi adibidez oso ondi biltzeara, beti pelotoi aurren, hoi izan behar du tropele, oza, taldeko erreferentetako bat, ez? Bai, bueno, etorri gara karrera honetara, ba, ikusteko aber zelan dauzien korredoriek. Objektibo barik, ba, irabasteko objektibo ez da. Objektibo da ikustie zelan dauden danak, ez da. Gero entrenamentuek ba, ondo ipintzeko, Euskadixen azten dien karreretan, hor ja objektibo desberdinak izango diez. Eta ikusi da bena da, ba, Patxi ondagoela, Azkarate anaiak be oso ondaduzela, eta gaur be, ni uste dut, ba, Joseba, Julen, Erosanti aurrien egongo diezela, eta orduen, ba, gero karrerak birko gaurko karrera eta biharko karrera maituta gero, ba, Igorrekin reunio bain eukitie eta esan abertzelan daudie danak, ez da. Iaz, konfinamendua baino lehen oso ondo hasi zinaten, Ereñoko lasterketa gogorra irabazita, aurten hain fuerte iriste hasiara arriskutsua izan daiteke, ez da, ziurgabetasuna dagoelako eta ez dakigulako nola hasiko gehan. Eta desberdin da, ez dakigu zen bakarreat egongo diezen, ez dakigu leleko karreak zeinek ingo da bezan eta zeinek bai eta zeinek ez. Orduan nik uste dut, pasan urtien ez genuen espero hain ondo hastie eta oso ondo hasi ginen. Eta aurten be, egin duguna izen da, ba, lasaitasun apurtso bat hartzie leleko karreretan. Eta gure objektibua da maiatza, ezta? Hor dauz Bidasoko itzulia, Navarra ez dakigu ondino egon dabela eta gero Piamonte be, orduen han egongo ga topera, ezta? Lehenengo karreretan ondo egongo gara, baina ez pasan urtien bezala, ezta? Eskerrik asko eta suerte on, David. Vale, eskerrik. Patxi Dartaiete, Eulen taldeko txorrendularia, txorrendulari berri baten aurrean esaten duguna ja zure konfirmazio, denboraldia esan behar dula, pasaren urtean oso ondo ibili zinean Akitania berriko txapeluna izan da, lasterketan maila ona eman da, nahiz eta iaz base egutegi txarra auki genuen. Aurten, lehenengo bi karreretan aurrean ibilizea beti, tropela aurrean ikusi ditugu beti, urte ona dator zuretzat. Bai, hor bilen lasterketak onak izan dira eta espero dut urte ona egitea lasterketa askorekin eta bai, ikusiko zer eramaiten duten bai. Iparraldeko txorrendularia, Esor Baske, etxeko karrera da, zen muskuten nahi da? Bai, hemen maila aski ona da, egia da lasterketa zailak direla, gauk eta biak aski interesgarriak izanen dira, eta bai, ikusiko egiten duguna, eta bai. Joseba Lopezekin, Eulen taldeko txorrendularia, iaz, konfinamendua hasi baino lehen erakustaldia eman zona Ereño, oso fuerte hasi zana, eta ekipuaren izena ondo eraman zuna demoraldian zehar, bi parteetan. Aurten, demoraldi baten aurrean, hasiera ezberdina izan behar duna bai o bai COVID-agatik, baina seguro goguekin maiota ondo erakusteko, ez? Bai, pasaren urtean ondo hasi ginen, oso fuerte hasi ginen, eta gero, konfinamendua gaitik, ba, bueno, ba, egoerari aurre egitea kostatu zitzaigun, eta aurten, ba, gogo askukin, eta poliki-poliki, ba, demoraldiari hasiera ematen. Atxo eraku, oza, markatu, iaz erakuntzen zenun nola kapaza zean aurren ibiltzeko beti, onenekin ibiltzeko, maila osonakin, aurten toki berdina edo aurreagoa
espero bezu, ez? Bai, aurten ideia da ba nivela pizkanaka lortzea eta berriz hori nire burua hor ikustea, hoberenekin. Vale, a mí es que no se va a dar sorteando.